Ibon Gutierrez zelairatzeko prest ikusten dugulako. Aleko bat, Rico edo... Ibon Gutierrez izango da, berdeguneratuko dena instant batean. Eta zentralak edu Igor Cuesta. Igor Cuesta kutziko du zelaia, bai. Min hartuta edo, ez dakit Joseba, jakiten duzun, bestela agian aldatu egingo du, Morcillo atzera. Bai, nik uste Miñagatik ez, estrategia. Ez zaio gustau, lehenengo zati honetan ikusitakoa, baina estrategiatik... Ustela. 40. minutuan, ez? Atxeen aldia ingertu egon da. Nei irut zeit, Mina hartuta... Baietz, ala esan digute. Bai, aldaketa egiteko garaian, bera etzegon bere lekoan baizik eta zelai erdian sartuta zegoen. Horrek esan nahi du bere lekutik kanpo zegoela, eta... Morcillo kartuta zuen horretik ja zentralekua. Ala esan digute, beste batik galdetu diogu eta ez, aldaketa, entrenatzailearen erabakia izan dela, baina taldeko arduradunak esan digu aldaketa Mina hartu duelako egin dutela. Lehen aldaketa egin behar izan du beraz. Askotan gaso hauek uste gabeak izaten dira, eta igual taldearen zagonenak izaten dira. Bai, askotan gertatzen da hori, Askotan gertatzen da hori. Hala da. Lehen itzuliko partida gogoratzea ere ez da txarra, Mendizorrotzan partida ederra ikusi genuelako. Benetan. Lemoa beti aurretik izan genuen markagailuan 3-3 bukatu zen partidoura. Orduan Urko bera oraindik Lemoan zegoen. Atezainak urrundutako baloia. Calderonen gorputzan jo eta gero hortxe geratu da. Esan behar nuen Urko bera Lemoan zegoela. Iruna egin zuten partida polita ikusteko. Jokaldiare besteare ikustekoa da, hau alde batean, baina besteare ikustekoa da. Morcillo berriro ere, ura hundietan sartzen bere burua ezer ez daun lekuan. Pasatzen utzi, babesten hasi, besteak bikutu, bizkarrean topo egin du, eta ostika datxoa. Eta epaia berera ondora jontzaio, kontu. Espartza. Falta. Rico lurrean geratu da, ez du faltarik ikusi epaileak. Jon Orbegozo, baloi luzea Reboiorentzat, Moiarekin, abantaia atzelariak, ditur hori eman dio. Argentinarrak hankarekin atera du. Eta falta orain etxekoen alde. 2 minutu terdi lehen zatia bukatzeko goli gabe arlo nagusian, Lemoa kuts, Alabese kuts. Eskuarekin atera du, Diturok, Meskita. Zelaierdia zeharkatu du, Calderon hori eman. Orain laguntza eskaini dio eskube aldetik, erdira egin du Horda Espartza, ezkerrez jaurtik eta behebetik. Atzelariak urrundu, Ibon Gutierrezek baloia berriz ere eskubira, Calderon. Arnaez bere aurrean. Laguntza ona eman dio txikik ondo Calderon, jokaldi edarra erdira eta buruka da, Tezainaren eskuetara. Ja, beste gauza bada, ez? Jokaldi hau izan da... Ibon azaldu da, Zelaierdian, zentzu pixka bat eginiz. Hori da, zentzu pixka bat, irterare askarra, Mezkitak ondo lagundu dio, ondo jokatu dute, bigarrengo baloia Iboneko ondo jokatu du, irutzet hori dela bizka bat Alabesekin behar duen jokoa partida irabaztea nahi bali badu, Zuk esan dakoa, ez beharra, azkenean agian taldearen alde. Orain falta aterako du, Aitor Larrazabalen taldeak. Enekok, beti bezala, baloia gora, Dituro, Atezainak hartu du baloia. Baloia hartu eta azkar atera luze Oskar Martinezentzat. Luzeegi, baina bueno. Luzeegi, gainera Eneko beste zentrala ez zegoen, ekuan falta atera duelako. Zeare bai alde. Alkaldek atera du, Ibon, Oskar Martinez, Markel Robles, Lekitiarrak baloia ikutu, Arnaez, Espartza, Meskita, Ibon. Ondo atera du Ibonek, baloi luzea Rikoren ingurura. Atezaina iritsi da. Anderra behian edari eman dio azkar Atezainak, honek luze. Orbegozo eta Reboio, Jon Moia eta Orbegozo. Reboiorentzat baloia jaurtik eta kanpora. Bi aldez pentsatu gabe, Bai. Horra harrapatu du Urruti, zentralak, Moiak babesi gabe.
eta horre Ollok baloia hartu eta lehenbailen bukatzen nahi izan du. Baina azkeneko minutuak hobea dira, pixka mugitu da dena, aldaketa nik usten dut mesede indiola Alavesi, baloia hobeto jokatzen duelako, azkeneko jokaldian Ibon Gutierrez baloia hartu eta jokatzen nahi izan du, ez du jotzea nahi izan bakarrik. 2 minutu luzatuko ditu epaiak. 2 minutu, aldaketa bat, eta gero Orbegozok min hartu duenean, Meskitak ere bai. Ba horitxe, geratzen zaio lehen zati honi minutu tardi inguru. Rebollo eta Moia, atzelaria lehenago iritsi da, ezkerrez urrundu du, baina zuzenean kanpora bota du, albotik aterako du Aitor Larrazabalen taldeak. Ander Avellaneda jarriko du baloi hori jokuan. Markel Roblesen bila honek buruz ikutu, azkenean Morcillo kurrundu. Berriro atera du Alavesek, aldaratze guztiak etxekoentzat. Eneko, pasea betik, oso zaila da hori. Jon Moia kurrundu, atezaina Ernest, bere areatik kanpo. Rico osondo jetxi du, zuzenean urrutitik jaurtitzen saiatu da. Atzeraka korrik ari zen atezaina, ateko sakea. Lehen zatiko azken minutuan sartu gara, arlo nagusian utxean. Lemoa eta Alaves. Arnaez. Txikik atzean utzi du berriro baloia, Espazak kendu dio. Albotik aterako du Alavesek, Meskita. Lehen zatiko azken jokaldia izango da. Atera du Morcillo. Rikoren bila, baloi luzea buruz ikutu du Rikok. Enekorentzat abantaia, berriro Rico, Calderon, Arnaez. Eta Eneko kurrunduko du ezkerrarekin. Eta hortxe bukatu da.